Kaixo, ni Ignacio Egaña naiz, Azpeitiko Egañako zotegikue, eta gaur otsailak 3 denez, San Blas egune, San Blas opilekin goitugu. Masa hau prestatzeko osagai hauek ibiliko ditugu. Azukrie, gurine, irine, arrautze bat, eta añanako gatza. Gatza erabiltze dugu, gurinezko pastak edo galletak edo opilek iteko zaporie indartu ditugulako gatzak, kantitate txiki baten. Mazi aurretik prestau dugu, eta hori ingo duguna da, mazau, zabaldu, rodilukin, eta ingoitugu molde honekin, molde honek baitu bere urtiek, baina matxidet, eta honekin ingo duguna da, moztu, labe txapa baten jarri, eta labea sartuko dugu. San Blas, opilen jatorrik irakurri ditenez, erdiarotik dator, eta ohiture pagano bat izango zala, eta eliziek berean atuzula, eta arrezkio, ez tarrike babesteko, ofrenda edo oroigarri bezala itezan, inderra hundile hartu zuen, Eibar, hor Bizkai eta Gipuzku tarteko muga hortan, Abadiño, Bizkaien, berinka hoite zeben, eta usai dio umiek emate bela berinkatzea elizea, opiloiek, eta orduan apaizek jartze jo, lepun, aritxo hori lotuta, eta behatzi honetan, ibili berdebe, ez tarriko gaitzik ez hartzeko, ez gaixotzeko ez tarritik. Ohiture zabala da, oso zabala da. Opilek labindazkeu, eta horiek egoztegien bitartien zuringo geruza ingo deu. Azukre geruza da, azukre kilo bat, eta 300 zentilitro ure, anisekin. Berezite, roskilak ere emate ben tankeraku. Gu, 1900 da pitiken gaurek oso gintzan, eta nire birratxon hasi izan, guk opila hau, nire ateik ja gurinak egiten hasi izan, baina lehen, antzinean itezan saunakin, txerrekoipikin, eta hola itezeben, zapore asko zobi olor hortzuzu mantekilien dauken buke horrekin, eta gero arnixen eta zuringo geruza horrek emateun gozotasunekin. Galdeta gata ditugu, opila gata ditugu labetiken, eta oin gelditzen zaiguna da, zuringo, anis, geruza hori itxaztie, opilei. Hau da, azkenien merenge bada, baina ez du guztien merengatzen, likiduen anisekin o jarabekin moztu ite jo, eta gelditzea geruza, zuringo geruza hori. Gaur, San Blas egune da, eta gure bideen datan saltzeitugu, eta arrasatea eta oinatik ere emate ditugu. Oinetin, Egaña okindegile, gaina gure arbaztutakuek die, eta bestie arrasaten mahalan saltzen die baita. Mundu guztiek erosteu. Oso gozue da, eta bai umiei, eta bai helduei, eta erdikuei ere gustatzen zaio, eta dana, publiko guztiek erosteu. Oin, San Blas idazteai ekingo jo. Gorko egunien, inberrizete ditugu onbeste idatzi, eta idaztie bere lana badu. Eta ja San Blas, da monotoni hortan azten naiz, eta bukaeran bakarra ematea ipintzen jot, San Epi, Blas, gure haurtzaroko muñeko horiei, omenez, Epi, Blas, San Epi hartzen jot, hoxe. Bueno, ikusi zuen nola inditugun, San Blas opilauek, eta disfrutau janez, eta berehala, ez tarrike, bestu ez. Eta bueno, hemen Egaña gozotegitiken, nahiko genduke jarraitu, azpeitiarrak eta azpeitiarrak ez diren guztioi, bizile gozatzen pixket. Eta Joseba, haupa, bialduko eskiat, opil batzuek iritzako, venga, eskumine.